Nafarroko gobernuko lehendakariak Europako demokrazia gehiago proposatu du mehatxu globalen aurka. Nafarroko gobernuak taxiari buruzko foru legearen erreforma bultzatu du zerbitzu horren eskaintza handitzeko eta irisgarritasuna hobetzeko neurriekin. 2025ko aberri egunaren egitaraua aurkeztu du EH Bilduk Iruñan. 7 ikastetxe publikotan eskolako patioak zabalik egonen dira erabilera publikorako larunbat eta jaiegunetan datorren asteburutik aintzinera Iruñan. Auzo hauetan daude 7 ikastetxe horiek: Buztintxuri, Bigarren Zabalgune Azpilagaina, Arrotxapea, Mendillorrin eta Ermitagainan. Baztandik independentziara eguna ospatuko dute asteburuan Erratzun. Nafarroko gobernuko lehendakariak Europan demokrazia indartzea proposatu du Europar Batasuneko eskualden komitearen aurrean, nazioarteko testuinguruan dauden mehatxuei aurre egiteko. Horrela, ekin dio foru gobernuko buruak Europar Batasuneko eskualdetako lantaldearen osoko bilkurari Batasuneko tokiko eskualde administrazioi ahotsa ematen dien aholku erakundeari. 27 lurralde ordezkariek Europar Batasunean zuzenbide estatua aplikatzeari buruzko eskualdearen ikuspegiari buruzko irizpena eztabaidatu dute. Gainera, eskualdek eta tokiko erakundek Europako politiketan duten garrantzia defendatu du Txibitek, zehazki gobernantza eta erantzunkidetasun demokratikoaren garapena sustatzeko foru erkidegoan sustatutako hainbat ekintza aipatu ditu lehendakariak. Araudiari dagokionez, gardentasunari eta parte hartze demokratikoari buruzko foru legeak aipatu ditu lehendakariak. Kontrol, gardentasun eta berroneratze demokratikoen mailetan presidenteak aipatu du jardunbide egokien eta ustelkeriaren aurkako bulegoa martxan jarri dela, herritarrei kontuak eman zaizkiela edo gobernu irekirako aliantzak sartu dela. Aliantza hori hainbat liderrek sortu dute bertzea Barack Obama, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak. Balio demokratikoen sustapenari dagokionez, Txibite presidenteak gogora ekarri du Nafarroko gobernuak Iberiflier, Espainiako eta Portugalgo komunikabide digitalen behatokiaren egindako lana. Proiektu honekin foru gobernuak gizartearen espiritu kritikoa hobetu nahi du komunikabideekiko baita desinformazioaren aurkako borrokan ere. Gure demokraziarentzako mehatxuetako bat populismoa eta autoritarismoa bezala adierazi du. Nafarroko gobernuak taxiari buruzko uztailaren 6ko foru legea aldatzen duen foru legearen proiektua onetsi du. Sektorearen baldintzak hobetzeko eta irisgarritasun unibertsaleko neurriak sartzeko. Zerbitzuaren kalitatea hobetzen lagunduko dutenak bai publiko orokorrarentzat bai desgaituentzat. Lurralde kohesiorako kontseilaria Txibitek prentsaurrekoan azaldu duenez, sektorean profesional berriak sartzeko eta zerbitzuaren irismen handitzeko eta erabiltzaileek duten pertzepzioa hobetzeko mugatzaileak diren zenbait alderdi malgutzeko sustatzen da erreforma hau. Kontseilariak nabarmendu duenez, 20 urteko ibilbidea duen legeria eguneratzea da helburua, modernizatzeko eta irisgarritasun unibertsala hobetzeko neurriak hartuz. Hala, lege reforma proposatzen du taxi zerbitzuaren prestazioa malgutzea kontratatutako personekin, gaur egun dauden mugak kenduz. Taxi zerbitzuaren eskaintza handitze aldera. Aldaketa horrekin, kontratatutako personak edozein ordutegitan egin dezake lan, beti ere lizentziaren titularrak zerbitzu emateko urteko denboraren 50% baino gehiago egiten badu. Gainera, taxi lizentzia eta baimen berrietara atxikitzen daitezken ibilgailuen aintzinatasuna urtebetetik 2 urtera igotzea proposatzen du eta horrela, estatuko araudira egokitzea antzinatasun hori bera jasotzen baitu. Kontseilariak gogorarazi du Nafarroko gobernuak taxien egokitzapenaren 80% finantzatzen duela landa eremuan mugikortasun urriko pertsonak artatzeko. EH Bilduko 2025ko aberri eguna ospatuko du datorren apirilaren 20an Iruñan eta ohi bezala egitarau zabala antolatu du egun hortarako. Eguerdiko manifestazioaren ondotik jai giroak jarraituko du arratsaldean zehar, haurrentzako jolasak eta antzerkia izango dira, eta arratsaldeko 4tik aintzinera Izaki Gardenak, Belako eta Trikidantz taldeen musikaz gozatu ahal izango da.
Irati Jimenez, EH Bilduren Nafarroko parlamentariak eta Xabi Ruiz de Larramendi, EH Bilduren Gasteizko zinegoziak aurkeztu dute aberri eguneko egitaraua Iruñan. Gaurkoan aberri eguneko planteamenduaz hitz egingo dizuegu, egitaraua aurkeztera gatoz. Apirilaren 20an, milaka ezkertiar, abertzale eta soberanista elkartuko gara Iruñan, aberri eguna ospatzeko, eta bide batez, libre izan nahi duen nazio bat garela aldarrikatzeko. Zentzu horretan, aurtengo aberri eguna testuinguru politiko berezian ospatzea tokatuko zaigu, bereziki nazioarteko egoera nahasiak baldintzatuta. Eta testuinguru horretan, non gerraren eta militarismoaren aldeko ahotsak altzaten entzuten ditugun egunetik egunera, aprobetxatuko du aberri egun azpimarratzeko gurea badela nazio bat sustrai bakezale sakonak dituena eta beraz, berresten garela gatazka politiko guztiak konpontzeko bidearen apustua diplomaziaren bidea izan behar duela eta elkarrizketaren bidea izan behar duela. Apustu horretan berretxiko gara aberri egun honetan ere bai. Askatasunaren nazioa gara lelopean, Hego Euskal Herriko herritar, ezkertiar, abertzale eta independentisten komunitatea batuko dugu berriz ere, aberri eguna elkarrekin ospatzeko, eta EH Bilduk antolatutako aberri egunetan ohikoa izaten den bezala, bai aldarrikapenerako eta baita ere festarako eta aisialdirako tartea izango du eguneko egitarauak. Zentzu horretan, egunari hasiera emango diogu eguerdiko 12etan Golem zinemetatik abiatuko den manifestazio batekin, eta horren amaieran ekitaldi politikoa izango dugu. Eta ekitaldi politikoa amaituta izango da aisialdirako tartearen hasiera eta bertan izango dugu adin tarte guztientzako eskaintza berezitu bat. Hasteko ordu batak eta laurdenetan basotxotik, boskezillotik, trikitilari, gaitero eta erraldoiekin batera, kuskutu txaranga izango dugu munduko dantzekin batera kaleko animazioan. Eta ordu berean, ordu batak eta laurdenetan abiatuko da ere Jarautara bidean Malatxo txaranga gazteen gunea irekitzera. Gero, Laura Kaldera Gaztelu plazan irekiko dugu aisialdiaren gune zentrala izango dena eta bertan izen handiko euskal taldeak izango ditugu kontzertua eskaintzen, tartean Izaki Gardenak, Belako eta Trikidantz. Eta azkenik aipatzea Burgoen plazan ere etxeko txikienek haien txokoa izango dutela, aurrentzako jolasak egongo direla eta baita ere Aizapotxin Baratxuri soparen sekretua kale antzerkia izenekoa. Horregatik guztiagatik esaten dugu, aurten ere, berriz ere, aberri egunean aldarrikapena eta festa uztartuko ditugula. Eta aldarrikapen egun honetan, badira bi gertakari oso presente izango ditugunak. Alde batetik, aurten 50 urte beteko direla Txiki eta Otaegi fusilatu zituztenetik. Eta Txiki eta Otaegi fusilatu zituzten, gure herriaren askatasunaren alde borrokatzeagatik eta faxismoaren aurka borrokatzeagatik. Eta hain zuzen, 50 urte geroago guk, haien balioak eskuan hartuta, beteko ditugu Iruñako kaleak aberri egun honetan apirilaren 20an. Eta horrekin batera, azken aldian hainbeste altxatzen ari diren militarismoaren eta gerraren aldeko ahotsoien aurrean, azpimarratuko dugu, gogora ekarriko dugu Euskal Herriak aukera izan zuenean, erreferendum batean, ezezko borobila eman ziola natori. Eta beraz, politika militarista horiek guztiak erabakitzen dituztenean jakin dezatela, ez dutela inolako zilegitasunik erabaki horiek gure izenean, Euskal Herriaren izenean hartzeko. Horregatik guztiagatik, apirilaren 20an, milaka ezkertiar eta independentista elkartuko gara Iruñako kaleetan nazio bat garela aldarrikatzeko, eta baita ere munduko elitek planteatzen duten bide horren oso bestelako bide bat jorratzen jarraitu nahi dugula esateko. Bide antimilitarista, antiimperialista, feminista eta euskalduna, gurea askatasunaren nazioa delako. Iruñeko udalak ikastetxetako patioak zabalduko ditu asteburutan, apirilaren 8etik hasita, larunbata, udalak auzo hauetan zabalduko ditu patioak, Buztintxurin, bigarren zabalgunean, Azpilagainan, Arrotxapean, Mendillorrin eta Ermitagainan. Ordu desberdinetan egonen dira zabalik, baita ikastetxetako kiroldekietan jardueraren bat dagoenen ere. Hasiera batean, larunbatan, 11 ordu baino gehiago egonen dira irekita, 8:30 arratsaldeko 8:00 igandetan berriz, 8:30 eguerdiko 2:00 Ekimenak auzotarren eskariari erantzuten dio. Hiriko auzoek kirol eta jolas jarduera libreko gune aproposak izanen dituzte asteburu honetik aintzinera. Ekimena iazko batzorde batean onetsi zuen Iruñeko udalak eta froga pilotu gisa jarriko du martxan. Patioak herritar guztiek erabiltzen ahalko dituzte eta komunitate polizia arduratuko da eremu publiko hoiek zaintzeaz. Instalazioak itxi baino lehen, patioen egoera gainbegiratuko da, izan ere egoera egokian
egon beharko dute astean zehar arazori gabe erabili ahal izateko. Baztandik independentziara eguna ospatuko dute asteburu honetan Erratzun. Baztango ernai taldeak ekitaldia uniz antolatu ditu Hortzirala eta Larunbaterako. Horrela apirilaren 4an mahai ingurua eginen da Gazteok 11 bide independentziarat izenpean. Hau arratsaldeko 7:30 izanen da Lixutegian. Euskal Herrian euskeraz bilgune feminista ikama eta ernai kolektiboek parteak hartuko dute ondotik erakusketa bat izanen da eta Zubipuntak Iguana y los Jumiles taldearen kontzertua antolatu du 10:30 aintzinera. Apirilaren 5an Larunbatean erakusketa karpan egonen da ikusgai goiz osoan, eguerdiko 12:30 berso poteoa izanen da ostatu Zubipuntatik hasita Katxin Madariaga Irantzu Idoate, Josu Txoperena Ekine Zapiain eta Aira Izpuru bersolariak arituko dira. Ordu 12:30 bazkaria izanen da. Bazkalondon egitarauak jarraipena izanen du, horrela 4:30 bingo musikatua eginen da, eta 6:30 elkartaratzea plazan. 7:00 triki poteoa izanen da. Eta 8:30 bokata da. Azkenik 9:00 aintzinera kontzertuak izanen dira.